Sentitu ezazte musikau, gorputzan, erritmo honek eramango beste dimensiora. Euskal Herria Jamaikak las burrun batuko du lurra. Urten ikastolan ordezkari bezala txupinazoa botatzea guri egokitu zaigu, eta beraz, guraso eta ikasle batzuk egongo geha hor, txupinazoa botatzeko eta festei hasiera emateko. Lehenengo urtea da Uzturpe ikastolari tokatzen zaiona? Bai, lehenengo urtea da. Privilegio bat edo dela esan daiteke, ez? Bai, oso gustora hartu dugu berria, eta espero dugu denon artean festa on batzuk egitea eta festei hasiera on bat ematea. Eta urduritasunik ematen aldu pentsatzeako txupinazoa botatzeko prest, herri guztia gora begira, zui begira? Egia esan, nahi handi ematei, lehenengo aldia daulako gauz bat egiten dutela eta nahiko urduri nago bai. Eta orain festei begira, ze plan duzue? Festei begira, aldan gehiena aprobetxatu, irailare aurki aurren dakeu, eta pixka pila kargatu, eta udara ondo bukatu, eta parranda egin. Gauez jasko ez deu iten, egunez aprobetxatuko deu, eta gauez egunen batean ere bai. Izan ere, hemen bai egunez, bai gauez, planak adin guztietako jendearentza daude. Bai ume, bai zar, bai gazte, denak eukiko gozatzeko aukera, denontzako, alik eta ondoen aprobetxatzen den. Eta urtebeteren ondoren berriz ere Bartola paseatzera edo aterako duzu gaur, ez? Bai, gaur Bartolare ateakoa bere bueltatxoa ematea. Aurten festak denon artean antolatuko eta giro on bat egote espero. Kepeknekua bada, gure hau dazkena, udan usta elkarlana, white living, welcome to Haiti, gudi jodu, ongi etorri, kontatu hau humei, geure nortasunare utzi, elara zindarra, eska musikan, independentzia. Euskal Herria Jamaika clash, Jamaika ikusteko jaioak.